Lehen aldia da Euskal Herriko Unibertsitateko talde bat Solar Decathlon lehiaketara aurkezten dela. Ikasle hauek Donostiako Arkitektura Fakultatekoak dira eta dagoeneko 2 urte daramatzate proiektu hau prestatzen. Pixkanaka eraikitzen ari diren hau, etxe ekologiko eta jasangarri bat izango da. Behar duen energia guztia eguzkitik hartuko baitu. Jarri dioten izenak adierazten du haren izana. Ekihaus. Ideia nagusi izan zen etxea jasangarri izatea. Horregatik hartu genituen printzipioetako bat da forma. Nahi genuena zen bero galketa gitxien egotea, horregatik nahi izan genuen eraikina ahalik eta konpaktuena izatea. Horregatik hartu genuen lauki zuzen forma. Beroa hobeto gordetzeaz gain, etxea lauki zuzena izateak moduluak gehitzea errazten du, eta hala, nahi den tamaina eta distribuzioa eman altzaizkio. Materialei dagokienez, egurra da nagusi. Naturatik energia gutxi erabilita erauzten da eta berrerabili egin daiteke. Ekihaus etxea Solar Decathlon lehiaketara aurkeztuko duten prototipoa da, baina helburu zabalago bat dauka. Egungo teknologiak baliatuz arkitektura ekologikoago eta zergatik ez ekonomikoago bat posible dela frogatzea. Erabiltzailea ez da izan behar kontziente de nola dabil hau eta nola dabil bestea, bera jarri behar da bere etxean eta gauza funtzionatzea normal. Eta gero, hilabete amaieran iristia faktura eta zatea, ostra, que bien. Gauza funtzionatzen dute eta gaina funtzionatzen dute modu batera, ez dutela igual hiriko korronte elektrikotik hartu behar energia hori, nik produzitzen dut. Bero handia egiten du uztailaren erdian Gasteizen. Hala ere, arkitektura ikasle hauek beraien oporraldia etxea eskuz altxatzen pasa dute. Azkenen gure karrera ez da bakarrik ordenagailu horrien egoti eta arkatz bategaz, papel baten edo zerbide baten irudi bat eitxe baizik, eta azkenen jakinen bidozu zure etxako laningo daben pertsona horrek zelan eitzen daben lan eta zer eitzen daben. Ez da, holan zuia badakizu zure etorkizunien, gauzak zelan erraztu. Normalien guk urtzotan zehar diseinatzen dugu, baina ez dugu eraikitzen. Orduan gu honetara heldu garen, eraikitzera pilo problemakin aurkitzen zara. Ordenagailuan egindako diseinua benetako etxe batean bilakatu behar da, eta bide horretan 11 arazo sortzen zaizkie. Etxea Madrilera eramateko geroz eta denbora gutxiago dago, hilabete eta erdi besterik ez. Hombre, esango nekeke, gure planin 1.0tik nahiko urrundu garela. Azkenen eraikuntzan denborak ez dira oso realak izaten, azkenen esaten zu egun hontan amaituko dela hau, baina normalen beti improvisazioa sartzen da momentun, denborak luzatu egiten dira, eta azkenen ondo goazela esango neke, konkursorako bai, baina gure planinetik nahiko urrundu gara egia esan. Etxie bi zatitan banatzen da. Transportistak emondozku euren kamioien neurriak gu etxea neurri hortara moldatzeko. Orduan guk diseinu dugu etxea 2 kamioietan eruteko, orduan etorriko da gruak, kriston gruak ekarriko dugu, montauko dugu, hartuko dugu modulo bat, montauko dugu kamioien eta direto Madrila joango da. Iritsi da eguna. Solar Decathlon Europe lehiaketan gaude, Madrilen. 12 herrialdetako 19 etxe aurkeztu dira eta bakoitzak bere modura egin dio aurre jasangarritasunaren erronkari. Lehiaketa eremuaren ertz batean dago Ekihaus. Etxearen ezaugarri nagusienetako bat da flexibilitatea. Flexibilitatea bai erabiltzailearentzako, bai kanpo eta barruaren arteko flexibilitatea, eta fatxadaren flexibilitatea ingurumenari moldatzeko. Udan jarraituko genuken estrategia izango zen, edo bai panel metalikoak erabili airea gurutzatzen izteko, edo bai etxea guztiz ireki, eta edukiko genuke orduan ventilazio gurutzatu naturala. Neguan aldiz jarraituko genuken estrategia edo izango zen gehiago hegoaldeko alderantza zentratzea edo, eta udan iparraldeko aldean egingo genuke gehiago bizitza. Bai hegoalde, bai iparraldean soluzio berdina eman diogu fatxadari. Kanpoko txapa perforatu bat eta barruko beirate bat. Baina orientazioa desberdina denez, bakoitzari tratamendu desberdin bat eman diogu.
Iparraldeko kasu honetan txapa perforatuari polikarbonatoa jarri diogu isolatzeko eta beirak badauka argon gasa barruko partean. Hegoaldean aldiz txapa perforatua bakarrik doa laguntzeko haizea sartzea eta beirate badaukate babes solar bat radiaziotik babesteko. Gero barruari dagokionez, bi alboetan ditugu instalakuntza gelak, alde honetan sukaldea, komuna. Elementu hauek kokatzen dira bi alboetan, azkenean orientazio txarrena direlako eta egin ditugu itzuak. Beste bi aldeak guzti zabali ditugularik. Altzari dagokionez, guztiz flexibleak dira eta mugitu dezakegu eta konfigurazio desberdinak lortu erabiltzailea dituen beharren arabera. Solar Decathlon lehiaketa hasia da dagoeneko. Goizero etxeek probak pasatzen dituzte eta arratsaldez berriz publikoari erakusten zaizkio. Lehiaketa 10 probatan banatzen da. Batzuk subjektiboak dira eta epaimei batek baloratzen ditu. Arkitektura, instalazioak, jasangarritasuna, etxea merkatuari nola egokitzen zaion, eta abar. Beste proba batzuk berriz neurtuak dira. Batetik neurketa estatikoak, hau da, une jakin batean hartutakoak, eta bestetik etxearen funtzionamendua modu jarraituan neurtzen dutenak. Neurtutako proben artean, etxe arrunt batean egingo genituzkeen gauzak egiten dira Ekihausen. Alegia, garbigailua martxan jarri, dutxa bat hartu, erraz irakurtzeko moduko argi intentsitatea mantendu eta bizilagunak, kasu honetan beste proiektuetako parte hartzaileak, afaltzera gonbidatu. Kontsumo baxuko elektrogailuak dituzte horretarako eta horiek kontsumitzen duten energia eguzkitik lortzen dute. 56 panel fotovoltaiko ditugu eta termiko bat erdian. Termiko honen bidez urberoa lortzen da eta fotovoltaikoen bidez elektrizitatea. Aurtengo edizioan lehen aldiz, lehiaketa eremuko etxe guztiak sare adimendun baten bidez konektatuta daude. Hala, etxe batek behar baino energia gehiago sortzen badu, behar baino gutxiago sortzen ari den batekin partekatu dezake. Eta guztien arteko balantzea positiboa baldin bada, sare elektrikora isurtzen dute soberakina. Datu horiek guztiak zentro honetatik monitorizatzen dira denbora errealean. En este momento, el conjunto de las casas tiene una generación de... Une honetan etxeak 65 kilowatt sortzen ari dira, eta 912 kilowatt ordu metatu dituzte. Sarera bidali diren 912 kilowatt horiek zentraletan sortzeko, negutegi efektuko gasak isuri beharko lirateke. Beraz, lehiaketaren lehen aste honetan, 18 zuhaitz, ia 19 landatu izan bagenitu bezala da. Si hubiéramos plantado 18 árboles, casi 19 árboles. Independientemente de esto, también podemos ver el... Etxe bakoitzaren kontsumoa ere ikus dezakegu. Adibidez, Ekihaus, EHUko etxea, 3,5 kilowatt sortzen ari da une honetan. Orain arteko sorkuntza maksimoa 6,5 kilowattekoa izan da. Eta uneko kontsumo handiena berriz 6,8 kilowattekoa. Zuhaitz eta erdi daramate beraz. Balantze energetikoa da hain zuzen EHUko taldea ondoen egiten ari den proba. Oraindik astebete falta da irabazleak ezagutzeko, baina taulan ondo kokatuta daude, momentuz. Erdi goi partean gabiz, lehenengo 10 artean ibili gara momentu guztian, batzutan gorago, bestatzutan berago, baina 8. postutik oraindik ez gara jaitsi, hasi que oso pozik gaude emaitzarekin eta espero dugu horrela jarraitzea. Azkenean, proba guztietako puntuak batuta 12. postuan amaitu dute. Irabazlea, Frantziako Kanopea etxea izan da. Baina jendeari gustatu zaio nonbait EHUkoen proposamena. Internet bidezko publikoaren botazioa irabazi dute. Orain, 2 urteko lanaren emaitza ospatzeko ordua da.